patrocina. Israel asesina, Europa patrocina. Bueno, ba, gaur egingo du aktuazio bat israeldar dantzari batek, bere taldetxo batekin. Eta orduan, hau Israelen aurpegia zuritzeko estrategia bat da, bai? Eta gu BDZ, boikot, desinbertsio eta zigorrak taldeko hau bezala, ba, boikot kulturalaren inguruan ari gara ekintza hau egiten. Ekitaldi hau finantziatuta dago Israelgo Kultura Ministeriotik, eta etorri gera jendea informatzera horretaz, jende askok segurazki ez dakielako, baina poliziaz josita dago eta ez digute ez da sartzen utzi, ez da informazioa banatzen utzi. Drona ere hor dabil bueltakan, ongi grabatuak izango gara, ez dugu onartzen, ba, olako ekintzak gure hirian egitea, unibertsitate honetan, museo honetan, olako egoera bizitzen ari denean, eta Israeleko olako sarraskia, olako genozidioa burutzen ari den momentuan, hemen israeldarrak mimatzen jarraitzen. Eta nolabait kolaboratzen, orduan, kolaborazio guztiak gaitzesten ditugu, kolaborazio bai instituzionalak, bai pribatuak, boikotak alde asko ditu eta kulturala da bat, bai, kiroletakoa beste bat, eta hoiekin ere ba, nahiko ekintza egin behar izaten ditugu. Horrekin ere garbitu nahi izaten duelakoz bere aurpegi zikin hori eta gogor hori. Ba, bere tankeakin egindako aurpegia dirudi dela, ez? Thank you.